Euskal Herrian bizi izan dugun gatazka politikoaren ondorio guztietaz hitz egin beharra dago eta sufrimendu guztiak mahai gainean jarri beharra daude benetako bake horren bidean lan egin nahi badugu, ez. Ezin da zokoratu Euskal Herrian milaka torturatu egon direla eta horri bere lekua jarri behar zaio kontakizunaren esparru horretan. Estatuak egunen batean aitortuko balu tortura erabili duela bere helburu politikoak aurrera eramateko edo errepresioa erabili duen moduan tortura bere barruan. Aitortza horrek niri printzipioz emango zidan ziur nazka eta mina. Azkenean badago estatu bat, teorian esaten da, estatu horrek zaindu behar dituela zure eskubideak eta bera da zure eskubide horiek urratzen ari dena, ez. Orduan alde horretatik eta egin didaten guztiagatik nazka eta mina egingo lidake. Baina gero ere egia da, ja begiratu, zertara eramango luken horrek, ez, aitortza horrek, nolako aurrera pausua izango litzateken sufrimendu guztien onarpen horretan ikusten dut pauso garrantzitsu bat izango litzatekela estatuak aitortzea tortura erabili zuela, ez. Baina ere egia da ikusten dudala ez duela igual nola edo hala egingo, ez. Horretarako beharko dugu beti bezala lanean jarraitu, presio asko egin, bultzatu arte estatuak hori onartzera, ez da etorriko bere egin nahi dutelako. Euskal Herrian milaka torturatu daudela agertarazteko, urte asko daramagu hainbat ekimen eta salaketa eginez, baina behar da jarraitu etengabe, lan nekaezina izan behar da, eta hor oso garrantzitsua dira pertsona torturatu guztiek egin dituzten salaketak, oso garrantzitsuak dira testigantzak idaztea, zabaltzea, garrantzitsua dira egin aldiren torturaren aurkako mobilizazio guztiak, ikerketak ere oso garrantzitsuak dira, Istanbuleko protokoloak pasatzea, guzti horrek laguntzen du hori mahai gainerazten, azelerazten eta sufrimendu guzti hori erakustarazten. Paco Etxeberriak eta bere ekipoak EAEn egin zuen ikerketa oso garrantzitsua izan zen, milaka torturatu egon zirela argitara ekarri zuten ja datuekin egindako ikerketa horretan, ez. Eta egon zen saiakera bat Nafarroan ere ikerketa bera edo antzekoa egitearena. Eta UPNek helegitea jarri zuen eta hori bertan bera geratu da. Nafarroan eskubiak indar asko duela denok dakigu, eta beraien nahia beti izan da Nafarroatik ateratzea gatazka, baskoen gauza bat delakoan, eta adibidez horrelako ikerketa bat egingo balitz Nafarroan ikustaraziko luke milaka torturatu daudela Nafarroan, eta guzti horrek berkokatuko luke dena modu argi batean Nafarroan ere gatazka egon dela, sufritu dugula eta torturatua daudela, eta bar. Torturatu bakoitzak eramango du bere mina edo bere bizipena bere modura, ez. Nire kasuan adibidez, garaipen txiki batzuk lortu izana asko lagundu ninduten, ez, ondoren eman beharreko prozesu horretan. Adibidez, beraiek nahi zuten guztia ez onartu izana, garaipen garrantzitsu bat izan zen, niretzat. Eta baita ere, Aznugal sinatu izana, garaipen txiki bat izan zen, kaka guztia hartatik atera nuen garaipen bat, gerora asko lagundu nauena. Guk landu genuenean, guri gertatu zitzaiguna planteatu genuen hitzaldi bat, eta bertan azaldu genuen bakoitzaren bizipena eta nola izan zen gure barne borroka guzti hura, eta azaldu genuen nola posiblea den, naiz eta
torturatua izan eta oso gaizki pasatu, nola atera alden zulo beltz horretatik, ez? Nire ustez garrantzitsuena bada barruan duzun guzti hori ateratzea. Testigantza hori atera, idatziz, familiako norbaiti kontatuz, bikoteari edo berdin da psikologari edo hori ateratzea, albada gainera ere salatzea, eta horrek asko laguntzen du pertsonalki ondorio guzti horiek lantze aldera. Eta guzti horrekin ikusi izan dugu torturatik atera aldela, ez? Zulo beltz hortatik atera alzarela.